Hau Oñatiko gaztelekua da eraikin oso handia, 800-900 metro karratukoa, gehiago esango nuke. Eta haur eta gazteriari zuzendutako ekipamendua da. Ekipamendu hau da herriaren erdigunean kokatuta, herriko plazan, baina dago apur bat baztertuta, eta horrepe asko erresten dozku guri gaztian gerturatzea. Dauko 3-4 sarrera, eta bata plazara zuzenduta dago, baina beste bat dago zuzenduta herriko frontoira eta jolasgune handi batera. Gaztelekua ez da bakarrik eraikin hau, dana, inguru dana. Ze frontoia eta jolastoki hori gure espazio naturala ere bihurtzen da, eta gure hezitzaileak ez dira mugatzen bakarrik hemen barruko jardunei, askotan egonaldiak kanpoan gaztiekin edo jolasten edo gauzak antolatzen. Ez da eraikin bat soilik, azkenean proiektu hezitzaile bat daukagu barruan, eta ikuspuntu hezitzaile horren barruan hainbat helburu ditugu, izan alda berdintasuna, integrazioa, euskera bera, antolatzen ditugun gauzak, ez ditugu guk antolatzen, eurekin elkarlanean antolatzen ditugu. Kontzertu bat dago, zeinek jarriko ditu kartelak, zeinek egingo du kartela, zein egongo da tiak. Olako proiektuetan talka asko sortzen dira, zuk egin duzu eta nik ez. Bilera bakoitzean defendatu behar duzu zure ideia. Horbe, publikoan hitz egitea zer dan eta erakusten da. Orduan, guzti hori batuta, uste dugu, gazte, ez dakit, ogiak, baina jantziagoak, ez dakit, beste ikuspuntu batekoak, gure ustez, aportatzen dugu pertsona garapen prozesu horretan interesgarriak dien baloreak txertatzen. Baina guzti horrek ez luke funtzionateko hemen dagoen ekipoaren implikazioare gabe. Daukogu 8 pertsona honetara zuzenduta, gehi neu, danok sinisten dugu proiektu horretan, eta hori oso importantea da. Zegatik, azkenian ikusten dozunean baliabidea daukotzula, nahi dozuna lortzia posible dala, eta beste dana zure esku dauela, ikusten baduzu ekipo guztia implikauta dauela, azkenian dana batzen da, ekipamendua, gehi baliabide pertsonalak, gehi helburuak danok argi eukitzia, eta nik uste dut horrekin jauela gazteleku hau momentu honetan izatea dan modukoa.